Gaur pauso garrantzitsu bat eman dugu Ordizian, etxebizitza planaren hasierako onarpenarekin. Jakin badakigu, geroz eta zailagoa dela etxebizitza bat eskuratzea batez ere gazteen artean, eta egoera horri erantzuteko tresna da plan hau. 5 ardatz nagusitan egituratzen dira jasotzen diren neurri zehatzak. Lehenengoa, alokairu eskuragarria sustatzea. Bigarrena, etxebizitza hutsak mobilizatzea. Hirugarrena, hiribirgaitzea eta etxebizitza parkea hobetzea. Laugarrena, laguntzak eta prestazioak indartzea, eta bosgarrena, gobernantza eta koordinazioa sendotzea. Hasierako onarpena eta gero, plana erakustaldi publikoan jarriko da, edozein herritarrek edo eragilek egoki ikusten dituen ekarpenak egin ahal izateko eta ondoren behin betiko onartuko da. Honekin, orain arte egindako plangintza ezberdinen zikloa itxiko dugu eta plan orokor berrirako oinarria prest izango dugu. Helburua argia da, ordiziar guztiek etxebizitza duin eta eskuragarri bat izatea.